Bien, oain pasako gea, bi personatori berdia. Atzo ezagutu nituen zea, Aitor Leniz eta Malen, Aitor eta Malen, atzo behakin izan nintzen usak etorri hona. Osa tokau. Es la hora de la verdad. Hau, zera, kongreso antolatu zanean, helburu nagusi izan jende berria. Etorra dilan, gehien bat, eta hori izan helburu, eta gauzatzen ari geran helburu hori da, ikasle. Unibertsitatean zorionez, oraindik ikasle dira, eta ikertzaile berriak. Zein dan helburu? Gaur egungo gazteak ze kontatzen diguten, hori dela taka, honi aurkezpenak ez dakite egiten. Nire semela adineko zeate eta orduan, zakitu esan bi gazte, hemen dugu urte barrun, beak gure aurkezpena egingo digute, seguramente, eta zorionez. Bueno, ikusi dezute testuen laburpena, hori dela eta besteik ez, hasi kontatzen Ekitioko kontu eta Nafarroko kontu. Ordenean, bakoitza euskaztea 15 minutu. Gero, ari izateko ez da bada txiki bat edo... Bale, guri komentatu zuen ez da bai ez da, galderak edo, ikusikoa. Bakizuak izaurizatuko da. Kongreso guztietan. Esan etorrekin, lazi asko kontatu. Eta gero ez da bai da bai Rui eta bai zuek, zarekan. Sartzen geha bertako historian, beraz. Ordenean zan, lehen da biziko zuk eta gero, neska. Bueno, lehenengo eta baina eskerrik asko gonbidapen honegatik, parte hartzeko kongresu honetan. Da, bueno, nire gaia agian ez da oso entzuna, baina kontua da, pista baten atzetik Iturri Lekeitioko Elizako fabrika liburuetara jo nuela, eta konturatu nintzela hainbat aspektu aztertzeko oso iturri baliogarria izan daitekela. Bueno, nik iturri hauek pixkat konparatzen ditut baita ere, pelikula baten trailerra edo izango balitz bezala, izan ere, orokorretik, ikuspegi orokor batetik, 16. mendea eta ondorengo mendeen bilakaera ezagutarazten lagundu diezagukete. Eta, bueno, labur esan da, iturri hauek dira Eliz gizonek idatziak, maiordomoek idatziak dira, eta hainbat aspektutako informazioa ematen digute. Izan ere, maiordomo hauek arduraten ziren, Elizaren diru, Elizaren irabaziak eta gastuak kudeatzeaz. Eta, bueno, tradizionalki agian iturri hauek gehiago erabili dira artea aztertzeko adibidez, Elizaren beraren bilakaera arkitektonikoarekin eta lotuta, baina ikusi dudanez, baita ere arrantzari buruzko informazioa ematen digute, merkataritzari buruzkoa ere, eta esan bezala interesgarria da, ez bakarrik momentu honetan, Elkanoren testuingurua ulertzeko, 16. mende hasierari, esan nahi duena, 16. mendea beste mende batzuekin konparatzea ere oso interesgarria dela iturri hauei dagokionez. Labur esan da, irabazien artean, Elizak alde batetik 10 zeukan,
beste alde batetik, borondatez jendeak eskainitako beste diru eta ondasunak, eta gero, niretzat interesgarriena izan dena, agian, centenario edo centenal deritzogun eskubidea, diru iturria izan da. Izan ere, nire gaiarekin, ni ikertzen dagoen gaia, hau da, 16. mendeko, 16, 17 eta 18. mendetako aktibitate ekonomikoekin lotuta, agian informazio gehien ematen digune apartatua, centenario hori da. Eta, gero beste alde batetik, Eliza berak ere, bere Elizaren konponketak egiteko eta kultua mantentzeko, behar izanak dituenez, horietan ere merkataritza islatua agertzen da. Eta, centenarioaren arazoa agian da, amarrena eta testamentuen irabaziak eta ez bezala, urtez urte maiordomoz aldatzen denean, hori egiten da, maiordomoak erabiltzen duen antolaketa irabazi horretarako aldatzen doala. Burdingintzari dagokionez, agian iturri hauek ez digute nahi bezan beste informazio ematen, bai ordea, Elizaren konpoketa horiekin lotuta, inguruko hainbat burdingile eta cerrajeros eta horrelako, zenbait lanbide agertzen dira, horiek bai ematen dizkigutela informazio pista batzuk, baina merkataritzari dagokionez, egia da fabrika liburuetan ez dudala zuzeneko burdin merkataritzaren aipurik aurkitu. Ez dakit nola... Ez dakit, zure kasuan Nafarroarekin Gipuzkoako fabrika liburuen olakorik kasurik ezagutzen ote baduzu burdingintza informazioa ematen diguna. Ez da. Da, hori, centenario oneri dagokionez, maleneri pasatuko dio gero hitza, baina centenarioari dagokionez, alde batetik ematen digu ganancia de las naos deritzogun apartatuan ematen digu merkataritza internazionalari buruzko informazioa, gero beste apartatu bat mesuraz izango litzatekenak, horrek bai merkataritza internazionala eta bai kabotaizkoari buruzko informazioa ematen digu, izan ere mesuren bitartez portuan sartzen ziren itsasontzi guztien gatz, zereal eta barren 100% jasotzen zen. Gero beste alde batetik, centenarioaren barruan balenaz ere sartzen da, bale izarekin lotuta, Lekeitiok Elizak 16. mendasieran mingaina bereganatzen zuen, eta gero hori salmentan jartzen zuen, hortik ere dirua mozkina irabazteko, eta gero hori aldatuko zena, izan ere 17. mendean jada gero eta gatazka gehiago sortu ziren, eta kontseiluak ere bere partea askatzen zuen, mingainaren atal bat Elizarentzako geratu zen azkenean, eta beste biak portuko konponketak egiteko erabili ziren. Eta gero beste
beste apartatu bat ere nahiko interesgarria, gertuko arrantza isladatzen duena da, ganancia de las pinazas pesqueras edo antzerako edo partija ere jartzen duena, horrekin igandero ehuneko bata jasotzen zuten Elisak ehuneko bata jasotzen zuen irabazi horiena. Eta, bueno, ganancia de las naos apartatuan, hasiera batean arrantzako irabaziei egiten zion erreferentzia, baina gerora merkataritza gaiak ere kontuan hartzen ziren, eta bereziki interesgarria aurkitu dut, izan ere zenbait kasutan nora joan diren, itxasontziz nora joan diren agertzen da, aipatuta, besteak beste, adibidez, Chester agertzen da, eta, hain zuzen ere, pista hortik tiraka, beste lan bat prestatzen nago orain, konturatu nahizelako Lekeitio eta Chesterrek, justu 15. Mendearen bigarren erdian eta 16 hasieran, merkataritza erlazio estuak izan zituztela. Eta ez dakit ezer horrekin lotuta ezer gehitu nahi baduzu edo... Bai. Gero arrantzako toponimo ugari ere agertzen zaizkigu, batzuk orokorrean agertzen dira, Irlanda, Terranova eta bar. Beste zenbaitetan toponimo zehatzagoak ere ematen dizkigute, eta badira zenbait, nik behintzat momentuz identifikatu ezin dituenak, beraz hor ere lana egongo litzateke, oker ez banago batzuk dauzkat apuntatuak, agian bate baina beha ezagutuko ditu, baina Pensarat, Orkania, Deolin, Catafarda, Deorran, Kinsala, Ujas, ni neuke ez du lortu identifikatzea gaur egungo zer leku izan daitezkeen. Gero, ez da, Irlandara, ikusten dugu bezala Irlandara asko joaten ziren arrantzatzera Lekeitiotik. Esango nuke Terranova, Ternua ingurura baino gehiago joaten zirela Irlanda eta ipar itsasora hain zuzen. Eta, gero kabotaiari dagokionez ere, zenbait gauza bitxi ere, nahiko bitxi aurkitu ditut, esate baterako Lekeitioko Elisako harria, toba, Oriotik eraman zutela 1586an, eta baita ere Igeldotik Erlaeta edo Erlaeta deituriko errota batean produzitua, hori ere ni neuk ez dakite non kokatzen den. Eta, gero, hori beste alde batetik, iturri hauek igual izan dezaketen oztoporik handiena izan daiteke, fraudea ere egon daitekela, beraz, iturri hauek nik uste beharrezkoa dela beste iturri batzuekin gurutzatzea, bestela ikuspegi partzial bat soilik izango dugu. Eta horregaitik, burdinaren kabotai hori ere ziurrenik egongo da isladatua fabrika liburu hauetan, baina ez da, esaten nuen bezala, ez da aipatzen. Zoritxarrez ez da aipatzen. Beste gai oso, bi gai garrantzitsuenak karten izan dituztenak Lekeitora, dira alde batetik gatza eta bestetik zerealak.
Euskal Herria zereale behar izana zeukan, horregaitik hainbeste zereale ekartzeren arrazoia, eta gatzari dagokionez, batik bat, edo hein handi batean Portugal eta ingurutik ikusi dute gatza ekartzen zutela Lekeitiora, izan ere arrantzaren garapenarekin kontserba industria oso garrantzitsu bat garatu zelako 16. mendean, batik bat, nik esango nuke bigarren erdian. Izan ere, jada ikusten dugu, Lekeitio beste inguruko beste herri batzuekin bezala, aktibitate ekonomiko zehatz batzuetara zentratzen dela. Horregatik, merkataritza internazionala 16. mendearen bigarren erdian geroz eta gutxiago nabari da, baina bai kabotaia eta arrantza. Eta horrekin batera kontserba industria garrantzitsu bat. Horrek zer esan nahi du? Baite ere barnealdearekin, kostaldeko herri hauek barnealdearekin ere merkataritza erlazio estua izango zutela, eta barnealdearekin izandako harreman horren islada bat ere badago, hain zuzen ere Elisak bere mesak emateko eta bere kultu zerbitzurako eta konponketak egiteko eta hainbat kasutan barnealdetik ekartzen zituztela hainbat gai ikusten dugu, intzensua, estorake benjui jartzen du askotan, liburuak eta horregaitik ziurrenik barnealderako bidaia horietan beste hainbat kostaldeko gai ere eramango zituztela oso sinesgarria da. Garai hartan 16. mende hasieran Gasteiz eta Orduñatik eta gero Balmasedatik eta gero beranduago Durango Otxandiotik eta barnealdearekin loturak zeuden, Gasteizekin esate baterako, eta izan ere Gasteizetik ere hainbat artista eta artisautza gai ere ekarten zituztela ikusi dut. Eta, pixkate pupurri moduko bat egin dute azalpenak emateko, izan ere, agian nahi bezan beste asti ez dagoelez, ez dakit argi utzi dudan kontua. Gustatuko litzaidak aipatzea, bukatzeko, ontzigintzari lotutako aipuak ere baditugula, eta hain zuzen ere aipu horiengatik jo nuen Eliziturri hauetara. Izan ere, antza denez Lekeitiok, eta Lekeitioz gain Portugaletek ere ikusi dute baseukala antzeko sistema bat, baso deituriko tramankulu batzuk ontziak egitean, eta gero itxasontzi horiek uretaratzeko, baso deituriko tramankulu batzuk antza denez alkilatzen zituen, eta zentzu horretan ere ontzigintzari buruzko hainbat detaile txiki ikusi dute ematen dizkigutela, eta hori niretzat guztiz ez ezaguna izan da, eta bereziki interesgarria iruditu zait, batik bat pentsatzuz ere, hain zuzen ere Trinidad itxasontzia, Lekeition egin ez bazen ere inguruan egin zela ziurrenik, Nikolas Arteitaren jabetzakoa baitzen, eta beraz ontzigintzaren informazio hau ere interesgarria izan daiteke Elkanoren garaiko ontzigintza hobeto ezagutzeko. Eta, beste barik Maleni pasatuko diote hitza, eta ea ze kontatzen digun. Kaixo, egun ondenoi.
animale naiz, eta, bueno, nik aurkezpen pixkoa laburregoa egiten saiatuko naiz, eta gero, eztabaidarako tartetxo bat edukitzeko, igual guretzako ere interesgarria delako, guk ikasteko. Nire aurkezpenen saiatuko naiz batez ere azaltzen edo lotzen zergatik aukeratu dudan burdingintzaren gaia, eta ze lotura izan dezakeen globalizazio goiztiarrarekin edo. Zergatik aukeratu dudan burdingintzaren gaia, nire ikerketa, nire tesia Nafarroako burdingintzaren inguruan delako, orduan gehiena kontrolatzen dudan gaia da, eta nahi nuena zen lantxo honekin globalizazio goiztiarraren testu inguruan nola txertatu daiteken edo ze lotura izan zezake Nafarroako lurraldeak garai horretan. Leheno, aurkezpenen aurretik Amaiarekin, gero aurkeztuko duen bestikerlarekin komentatzen haitu naiz. Askotan, globalizazioaren gaiaren inguruan pentsatuta, atzoko eta gaurko hitzaldien ondoren ere, zaila egiten zaigula gure gaiak edo gure ikerketak globalizazioaren edo globalizazio goiztiarran horren gai zabal hortan txertatzea. Dutzen zaigulako oso ikerketa tokikoak edo globalizazio hortan garrantzi gutxi izan zuenak izan daitezkela. Nik hortaz lan honekin saiatu naizena egiten da, batez ere mundu biraren ondoren eta garaiko kontekstuak zabaldu zituen ate berrioetan eta aukera berrioetan Nafarroko merkatariek eta burdingintzaren komertzializazioak zen nolako bultzada izan zuen, batez ere 16. mendeko 2. erenetik aurrera. Izan ere, mundu bira eta mundu biraren aurreko hamarkadetan Nafarroaren egoera historikoa ere nahiko korapilatxoa zen, konkistaren gaiarengatik eta justo 1521 Noaingo bataila eta Amaiurreko arazoa eta guzti hori gertatu zen. Eta orduan, badago iturri falta nabarmen bat justo garai horretan. Badago iturri falta Atlantikoko portu merkataritza garatzen den testuinguru horretan, portu ezberdinetan dabiltza merkatari nafarren eta Iruñeko merkatarien inguruko iturri falta nabarmena dago, soilik oso bi merkatari liburu kontserbatzen dira, Santxoit Jesarena bat, 1521 gainera Baionara erresteratu izan zena konkistaren ondotik. Eta gero burdingintzaren inguruan ere oso iturri gutxi daude garai honetan. Ez dira mantentzen, batetik protokolo notarialak ia 16. mende osoan oso gutxi dira mantentzen direnak. Esamarra dago, Nafarroko burdingintza Nafarro iparraldean kontzentratu zela, Gipuzkoaren luzapen bat bezala ulertu dezakegu ere askotan. Eta inguru horretako protokolo notarialak ez dira mantentzen ia, 16. mendean soilik Leitzakoa eta Doneztebekoa, gaina Doneztebekoa oso kasu esanguratxoa da, ze mantentzen da eta oso informazioa berazgarria ematen du garaierako. Baina horietaz gain ez dira mantentzen, orduan salerosketa kontratuak eta ere ez dira iristen gure garaino. Bestalde, 16. mendeko lehen erenean ere auzien prozesuak ere oso gutxi kontserbatzen dira, eta horrek ere informazio hutsunen nabarmen bat sortzen digu. Hortaz, batez ere lan honekin lortu dudana edo da, 16. mendeko 2. erenetik aurrera ikertzea Nafarroko burdina nola komertzializatu zen Kantauriko portuetatik barrena, batez ere horrera bideratuta zegoen produkzio bat zelako, eta nola Nafar merkatariak jada bultzada berri bat izan zuten eta aurkitzen diren Europako plaza ezberdinetan. Gero esanguratxoa da, Nafarroko burdingintzaren komertzializazioan gehien bat merkatari gipuzkoarrak hautematen direla, beraien presentzia oso esanguratxoa da,
ez soilik burdina erosten dutelako, baizik eta burdinolen kontrola ere hartzen dutelako. Eta zenbait izen esan nitzake hortan, Nafarroko familia esanguratsuenak Atlantiko komertzioan parte hartu zutenak eta gainera burdingintzan ere presentzia zutenak, batetik añoestarrak izan litezke, edo kruzartarrak ere. Eta gero aurkitzen ditugu Gipuzkoako merkatariak. Burdina erosi eta Kantabriako portuetan saltzen dutenak. Eta pixka bat Aitorren lanarekin lotuta agian, Aitorren lana zentratu da batez ere parrokia liburuetan, eta elizak ere zeukan garrantzian. Nafarroko burdingintzaren gaian, elizaren presentzia beste modu batekoa dela esan nahi nuke. Badaude eliz gizonak burdinolen jabetza dutenak, edo badaude monasterioak Horreagako edo Urdazubikoa esaterako burdinaren produkzioa kontrolatzen dutenak. Iturrien aldetik, elizan instituzioetatik ez dut informaziorik jaso, baina esanguratzea delako 1555 aurrera Nafarroko burdinolek hitzarmen bat sinatuko dute erregeordearekin, Nafarroko erregeordearekin, eta 1555 aurrera burdinolek ordainduko dituzten zerga guztiak izanen dira produzitutako kintal bakoitzeko 6 marabedikoak. Orduan, jada alkabalak, eldeztak eta kuartelak eta sakasi peajes diritzonak, jada horren bitartez ordainduko dituzte. Orduan, informazio hori ere beste modu batera bideratzen da. Ederki, oain nola hemen, jende oso gaiztua dira, zan diate amaitu behar degula. Ez ego amaituko, Elisabek, espere. Ez horrela. Generalean, astu iten zaigu hizkuntzaren garantzia. Dakigunez, elkano euskaldun ezataz gain, horrek ibiliko zen, erabiliko zituen, ensalada bat, portugues, castellano, algo de alemán, latín, eta hori garantzia handia da. Eta horregatik gaur egun bertako hizkuntzaken egitean nik garantzia handia ematen diot gure gaian ezan egiten. Ez da pentsatu gaina, nik ez dakit egiten. Esplikatzen baina egiten euskaraz ez ikasi barkoet. Bien, ayer descubrimos, tuvimos ocasión de que nos explicaran que la globalización es elástica y que incluye víctimas y verdugos, pequeños y grandes, vascos y portugueses, que en fin, no tenemos en tamaño y en importancia, pues es escasa, y fuentes locales y fuentes universales, hasta chinas. Creo que la riqueza de un coloquio estriba en eso, en mezclar, y el oyente, que es agudo y escucha bien, valora y calibra la mezcla, y cada cual la mezcla como le parece. Es decir, está muy bien que Rui nos hable de... Está muy bien, está fantástico que nos hagas exposición de publicaciones y de impresos en primeros del 16 y que dos personas jóvenes que empiezan estén descubriendo y cuenten la importancia de la fuente de Enlequeitio, del libro de los libros de la Iglesia, las cuentas parroquiales, las cuentas donde está todo, como en la expedición de Magallanes y el Cano, que se olvida, las cuentas de Cristóbal de Haro tienen todo en un legajo que la gente consulta poco porque es muy posterior, y que Malen nos recuerde que en esa época la comunidad del país era muy poderosa y que Cruzat llevaba 4 siglos negociando por toda Europa y probablemente por América tendría intereses, y que estaba establecido en San Sebastián. Pues eso da también imagen de una manera de ver y de ser. Hori nortasunekin lotuta dijoa, eta nik hori ere garantzia handia ematen diot.